Bizkaiko Foru Aldundiaren bozeramaileak Juan Maria Aburtok Gobernu Kontseiluan hartutako erabakien berri eman du. Hasteko Aburtok jakinarazi du Aldundiak hasierako onespena eman diola Mungiako alde funtzionalaren lurralde plan partzialari. Azterlanaren eremua osatzen duten udalerriak Arrieta, Bakio, Fruiz, Gamizfika, Gatika, Laukiz, Maruri-Jatabe, Meñaka eta Mungia dira. Gizarte ekintza sailari dagokionez, Aldundiak erabaki du 14,4 milioi euroko balioa duten hitzarmenak sinatuko dituela, zaharren egoitzak kudeatzen dituzten 17 erakunde publikoekin. Halaber, Aldundiak akordio bat sinatu du Kutxabankekin, 3ubikoitz.maibilbaobizkaia.net web orrian produktu turistikoak online saltzeko. Ekonomia sustatzeko sailak ere 150.000 euro erabiliko ditu, oinarri teknologiko eta industrialeko enpresen ekintzailetza sustatzeko plan bat finantzatzeko. Amaitzeko Aburtok adierazi du 2-7-3-5 eta 2-7-1-1 errepideen arteko bidegurutzea birmoldatzeko lanak, Lutxana Erandion, abenduan hasiko direla.